Kaixo, arratsaldeon, ongi. Hello, good afternoon, and welcome to the Luma Festival. Let us kick off right off the bat with Alison Saff talk. I'm Slavka Grabowska. I will moderate today's talk. This will be in English with simultaneous interpreting into Basque and Spanish. You just need to ask for the headsets to our team, who is just behind us. And today's talk is available in streaming. The video will be recorded at the KMK Susenean YouTube channel. And at the end of the talk, there will be a Q&A session. But I encourage you to start to think what question you would like to make to Alison, because I think it's an unprecedented occasion. I would like to thank the Cultural Department of Guipúzcoa, the Cultural todo el equipo de Center LumaFest. Muchísimas gracias a todos vosotros por el increíble trabajo. Y también muchísimas gracias a Marina Mena de Umbriel Editores, que está aquí enfrente, que está acompañando a Alison en este viaje a Donostia. And now we can finally start. Today at LumaFest we are extremely happy to have with us Alison. Con nosotros a Alison Saft. Alison, bienvenida a LumaFest, bienvenida a Donosti. Muchas gracias, estoy encantada de estar aquí. Kaixo, muchas gracias por aceptar nuestra invitación. First, the quick information, quick biography, really a draft, because I imagine if you are... Alison Saff da Sunday Times egilere salduenetako bat, eta beste eleberri bat ere idatzia du. Y es licenciada en literatura inglesa en la Universidad. 5 novels, and at the moment we have translated to Spanish 3 of them. Today we are going to focus especially on A Dark and Drowning Tide, and the last book that was published by Umbriel, but we'll definitely try to mention some other of her works. Alison. After batzuk ere aipatuko ditugu. Alison, elkarrizketa guztiak irakurri ondoren zuri buruz sentitzen naiz, ez dakit, zure zelatan bariko aiko baintza bezala, aurra zinenean hasi nintzen idazten, foroetan ere gozatzen, baina jakin dudanez, unibertsitate karrera bat egin nahi zenuela, zergatik aldatu zenuen iritziz. Bueno, zure etxeko lanak ondo egin dituzu. Bai. Egile askoren antzera, hasi nintzen fikzioa idatzi gabe, hasi nintzen rol jokoa buruz idazten, eta hautatu nuen nerto jokoa, baina sekula ez nuen pentsatu idazlea izango nintzanik modu profesionalean. Nuen gogoan idazlea izatea, neskatila banintzenean ez nuen aukera gisa ikusten. Asko gustatzen zitzaidan idaztea, baina nuen karrera gisa ikusten niretzat. Beraz, erabaki nuen unibertsitatera joan aurretik psikologoa izango nintzela. Eta lehen seilekoan, konturatu nintzen psikologoa izateko, matematikak ikasi behar nituela, eta matematika eskola desente hartu beharko nituela. Eta nintzen egia esan egiteko gai, ez dakit kalifikazio sistemak nola funtzionatzen zuen, baina nuen gainditu edo justu gainditu nuen matematikako irakasgaia, beraz pentsatu nuen, ondoren ingeleseko irakaslea izan nahi nuela. Baina aurrera egin ala, master programan barrena, ez dakit nigan gertatu zen zerbait izan zen, edo irakaslei entzundako zerbait izan zen, edo gurasoei berbada. Eta konturatu nintzen fikzioa idatzi nahi nuela, liburuak aztertu ordez, eta graduatu ondoren, inbertsio banku batean hasi nintzen lanean, lan egiteko beharra nuelako, eta lanean ari nintzela, ikertzen hasi nintzen nola idatzi eleberri bat. Lana utzi nuen, ahalik eta bezain azkar, ez zitzaidan bat ere gustatzen, eta horrela hasi nintzen nire lehen eleberria idazten. Eta gero berizketa interesgarri bat egin nuen idazle izatearen eta egile izatearen artean. Nik beti esaten diot jendeari idaztea artea dela eta autorea izatea berriz negozioa. Eta behin biak elkartzen dituzunean oso zaila izan daiteke. Pertsona asko
daude arazoak dituztenak, konparatzen hasten direnean bi funtzio horiek. Arrakasta epaitzen hasten dira, ea zenbaterainoko arrakasta izan duten bere liburuekin, zenbat kritika izan dituzten, zenbat liburu saldu dituzten, hau da, liburuekin berez zerikusirik ez duten aldagaiak. Beraz, berezi nahi dut zer den idaztea, idazlea izatea eta egilea izatea. Nik animatzen zaituztet nahi dituzuen liburuak idaztera. Hori da garrantzitsuena. Horrela mantentzen duzu osotasun bat, integritate bat artista gisa. Hau da leiala izan norberaren artera edo arteari. Beraz, esan dezakegu, bai, egile zarela, ez autorea zarela. Bai, bueno, hori negozio hutsa da, ez. Ez, idaztea ere bada noski, egileak idatzi egiten du. Bueno, Marea ilun eta hilgarria Espainiera itzulitakoa, hau da, helduentzat egin zenuen lehen eleberria. Luma Fest, gazte literaturaren jaialdia den aldetik, jakin nahi nuke zertan bereizten da Marea ilun eta hilgarri bat beste liburu batetik. Zergatik da helduentzako eleberria? Galdera interesgarria da. Zuekin hitz egin nahi nuke honi buruz, Estatu Batuetan argitaratzen dut nik bati bat. Hasi nintzen merkatuak bereizten. Ematen du bi adin taldeen arteak gainjarri egiten direla. Nik ere sensazio berbera daukat. Zalantzak izaten ditut beti. Bientzako idazten dutenen artean oiei buruz pentsatzen dudanean, zaila egiten zait bereiztea batzuetan. Gazte helduak izan ditezke ero urte dituztenak. Eta fikzio publikoak berdina dela esango nuke. Batez ere nerabeak bere nerabezarotasunaren hasieran daudenean, hor beste talde balegoke. Hau da erromantizismo horren jabe egiten direnean adinean aurrera eginela. Denbora luzez hitz egin genezake honen inguruan. Nik egia esan enuen pentsatu helduentzako eleberri bat idatzi nahi nuela, baina erronka gisa planteatu nion nire buruari. Eta lehen zirriborroa egin ondoren, agenteek esan zidaten, ez, hau ez da gazteentzako literatura, hau helduentzako literatura da, berez. Una de las distinciones más importantes entre literatura de adultos y literatura juvenil es el papel de la Almost. I feel like when I am writing my young adult Idazten dudanean, helduentzako idazten dudanean, nire irakurlei beti leku lasai bat eskaini nahi diet. Mundua berez zaila da, batez ere gaur egun, eta uste dut komunikatu egin behar diegula gaztei, gauzak diferenteak izan daitezkela, aldatu daitezkela, eta horixe da egin nahi dudana, baina Marea ilun eta hilgarriarekin, egia esan nire xedea zen erakustea mundua nolakoa den eta nolakoa izan daitekeen, eta ze presio dagoen munduan, baita ere pasio romantikoa nolakoa izan daitekeen, aurre juzkuak ere nolakoak izan daitezkeen. Liburuaren amaiera azken batean ere zoriontsua da. Baina herrialdeak okerrago bukatzen du, hasi baina okerrago bukatzen du. Une historiko bat gertatzen da liburuaren baitan. Marea ilun eta hilgarriak deskribatu izan dute misteriozko eleberri gotiko gisa, fantasiazko elementuak dituenak. Eta badago beste liburu bat gaztelaniera itzulita, erabat desberdina dena, fantasia erromantikoa ere lantzen duzu liburu horretan. Zerk erakarri zintuen narratiba mota honetara? Liluratze auskor bat aurrengo liburua Marea ilun eta hilgarriaren ondoren idatzi nuen, lehendabizi Marea ilun eta hilgarria idatzi nuen, eta ondoren idatzi nuen liluratze ahul bat. Bueno, iruditzen zitzaidan tristeegia zela, eta gauza guztiz bestelako bat egin nahi nuen, ez hain tristea. Eta artista gisa ahalegintzen naiz, beti gauza desberdin bat egiten. Tonu guztiz bestelako bat probatu nahi nuen, garai desberdin bat ere bai.
perspektiba guztiz desberdina erabiltzen dut kontakizunean. I think I was just kind of done with writing dark, complicated books, and I just wanted something that felt Eta enuen eleberri beltza idatzi nahi. Gehiago nahi nuen zerbait dibertigarria idatzi. Batzuetan, txantxetan esaten dut, nire liburu zaharrenak edo hasierakoak berrien ez bezalakoak beste estilo bat dutela. Eta horixe bilatzen nuen egia esan aldaketa bat, baina kosta egin zitzaidan erregistroa aldatzea. Ez, enuen denbora gehiegi behar izan erregistroa aldatzeko. Uste dut protagonistaren ahotsak, berehala konektatu nuela berarekin, eta lana izugarri erraztu zidan. Hau jadanik komentatu dugu, elkarrezketa hasi aurretik, baina zure debutaren ondoren esan zenuen, etzen nuela misteriozko eleberririk idatziko. Zergatik hartu zenuen berriro gai hau? Zergatik hasi zinen berriro misteriozko liburua idatzen? Lehen liburua ez da gaztelaniara itzuli, Down Comes the Night du izena, badator gaua. Eta jendeak esaten du marea ilun eta elgarria eleberri gotiko bat dela. Hau da, beldurra ere ematen duela. Baina lehenengoa Down Comes the Night Victoriarra da. Azken batean sekretu oso misteriotsuak ateratzen ditu argira. Nire lehen eleberria hilketak zituen misteriozko eleberri bat zen. Eta enuen benetan adierazten nortzen hiltzaile baizik eta zergatik egin zuen edo zer egin zuen. Baina egia esan lehen eleberria 4 aldiz berridatzi behar izan nuen. Eta liburua amaitu ondoren, pentsatu nuen, sekula berriro ez dut misteriozko eleberririk idatziko. Baina 2 urte geroago, misteriozko eleberri bat idazten hasi nintzen, baina egoerako erragoa izan zen, ze susmagarri gehiago zeuden, eta istorioaren muina erromantzea zen momentu horretan. Lehen zirriborroak oso romantikoak izan ziren, baina misterioa hasieran uste dut lehen zirriborroa jendeak esan zuela, bai, interesgarria da. Ematen du kudo joko bat dela, ezin duzula berriro horrelakorik idatzi. Niretzat idazteak bai du zailtasuna, fokoa mantendu behar dela gai batean, esate baterako erromantzean, intriga sorrarazten duen trama batean. Eta arrastuak ere eman behar nituen eta oso zaila izan zen. Ez diot inori gomendatzen, ez dakit nola egiten duten egun osoz misteriozko eleberriak egiten dituztenak, baina egia esan oso ondo funtzionatu zuen. Well, looking at your romance couples, Eta ikusirik ez pertsonaia pareak dituzun, gustatzen zaizu adibidez, pertsona marmartiak eta pertsona oso argitsuak jartzea. Zergatik erabiltzen duzu tropo antzeko hau? Zergatik erabiltzen dituzu pertsonaia pareak? Ez nuen nahi eta alakorik egin. Liburu bat idaztea, azken batean, proposatzea da pertsonaia bat eta jendeari gustatuko zaion pertsonaia bat idaztea da azken batean. Eta beti nolabaiteko pareak egin ditut, edo duoak edo duetoak egin ditut pertsonaiekin. Nolabait azpimarratzeko eta arintzeko pertsonaiek dituzten desberdintasunak eta beren izaerak erabat bestelakoak eta desberdinak izan daitezen. Tropo honen barruan, pare honen barruan, nortasun guztiz kontrakoak lor daitezke. Baina romantzeari buruz hitz egiten dugunean, pertsonaiek izan behar dituzte normalean arazo berberak. Eta Kidney, adibidez, Kidneyrentzat oso arriskutsua zen maitatzea, alkoholikoa zelako, eta haiengan hurbiltzen zen pertsona oro, lurralde arriskutsu batean sartzen zen. Manga asko irakurri dut, anime asko, eta
sinesten dut maitasunak eta dizkitasunak sendatzeko duten ahalmen horretan. Zu izango zinake pertsonarik argitsuena, ez? Eguzkitsuena. Bai, nik uste den nire bikotekideren artean eta nire artean, ni naizela marmartiena. Esan genezake zuen historiak fantasiak nahasten dituela elementu romantiko eta emozionalekin. Nola lortzen duzu oreka bat pertsonaiek eta narrazioaren artean? Nik zure lana irakurri dudanean, beti iruditu zait oso ondo orekatzen duzula guztia, ez dela alde batera edo beste batera erortzen. Bai, eskerrik asko, ez zer baino lehen. Ni oinarritu egiten naiz pertsonaietan, beraz, giroa edo ingurunea eraikitzea bigarren mailakoa da. Fantasia berez pertsonaian oinarritzen da. Nik ez ditut sartu nahi gehiegi nabarituko diren xehetasunak, eta nahiago dut pertsonaia hobeto deskribatu saiatzen naiz. Berehalakoa den mundu bat erakusten, baina pertsonaiarengan eragin zuzena duena. Fikzioa nolabait bitarteko bada, objektiboa nolabait enfokatzeko. Gehiago interesatzen zait erromantizismoan oinarritzea, edo baita ere pertsonaien garapenan oinarritzea, eta fantasia arinago mantendu nahi izaten dut. Ze ematen du tronuen jolasaren antzeko zerbait dela. Nahiago dut ikuslea pertsonaien magian oinarritzea, hau da pertsonaien inguruan dagoen politika guzti horretan oinarritzea. Zein izan zen zure lehen ideia, marea ilun eta elgarria bururatu zitzaidunean, pentsatu zenuen zen nolako magia adierazi nahi nuen, zer bururatu zitzaizun lehenengoz? Marea ilun eta hilgarria 10 bat urtean eta xutu nuen. Unibertsitatean nengoen bitartean liburu bat idatzen nuen, The Natural History, Suburnekoa historia naturala du izena. Eta merezi du irakurtzea 18. mendearen hasieran kokatzen da istorioa. Protagonista naturologo britainiar bada. Gutunak idazten zizkienak adiskidei. Eta benetan harrapatu egin ninduen gizon horren historiak. Nik pertsona naturalistak sartu nahi nituen eleberri horretan. Nire irakasleek ez zidaten uzten horrela egiten, beraz ezin izan nuen hala egin. Baina beste ideia batzuk ere bururatu zitzaizkidan garai hartan. Hau da, pentsatu nuen arerioak edo txaiak ziren abokatuei buruzko historia bat idaztea, baina ez zidaten gomentatu. Harrela egitea, normalean erabezaroak ez baitira abokatuak. Beraz, bi ideia nituen eta pentsatu nuen berbada kombinatu nitzakela. Eta azken batean hori segin nuen eta hori izan zen emaitza. Ez da nerabentzako eleberri bat, egia esan, ez dira ere abokatuak, ez dira ere naturologoak. Baina azkenean ideia kombinatu nituen eta gauzak ondo atera ziren. Hitz egin dezagun orain xehetasunei buruz eta spoilerraren egitea saiestuko dut agian. Xehetasunen batek ihes egiten du Lorelein, pertsonaia judua da, bera da zuk idazten duzun lehen pertsonaia judua lehenengoa Magi izan zen, Basa magia izeneko liburuan. Konta iguzu zerbait zure liburuari buruz. Nola moldatu zara juduak direla ez esateko, baina irakurlei garbi uzteko hala direla? Galdera interesgarria deritzot. Jendeak modu desberdinean erantzuten baitu. Nik erabaki nuen fantasia sortzea pertsonaiaren inguruan edo mundu fantastiko batean kokatzea pertsonaiak. Beste egile batzuek beste modu batean planteatuko zuten istorioa, baina nik erabaki hori hartu nuen. Fantasiazko mundu batean kokatzea pertsonaiak eta horrela egin nuen, pentsatu nuelako egokia zela horrela egitea. Hau da, izen bat hautatu nuen pertsonaientzat,
nolabait sustrai etimologiko berberak izango zituztenak eta kultur markagailu berberak argi zegoen beraz juduak zirela. Irakurle batzuk ez ziren konturatu juduak zirela. Hori beti ere zuk duzun juduen munduari buruzko ezagupenean dago. Kultur markatzaileetan nik balio batzuk helarazi nahi nituen pertsonaia horiekin. Margaret esate baterako, world and Lorelai eta Lorelai, much is a more complicated relationship to Judaism, just biek harreman historical moment where komplikatua zuten. simile 19. mendeko Prusiar garaian kokatzen ziren, eta so yeah, I was able to explore those beti ere ari ziren pentsatzen egin behar zituzten sakrifizioi buruz eta nola jokatu nahi zuten bizitzen. it's there if you know. Uste dut If you don't, then I think the story is hor dagoela baldin badakizu. Baina pentsatzen dut historiak ere funtzionatzen duela naiz eta ez jakin pertsonaiak zein diren. Eta esperientzia zehatz hori nolabait identifika daitekeela. Zergatik erakartzen zaitu 19. mendeak askotan aipatu duzu? Bueno, galdera egokia da, ez dakit zergatik erakartzen nagoen hainbeste 19. mendeak. Une historiko erakargarria iruditzen zait, gauza asko gertatu zirelako garai hartan. Mende oso desberdina da. Viktoriar garaiarekin konparatzen baldin badugu aldaketa kultural oso handia gertatu zen, behintzat Ingalaterran bai. Eta 19. mendeari buruzko eleberri asko idatzi nituen nerabean nintzenean. Eta Jane Austen, George Eliot, izugarri gustatzen zitzaizkidan, eta zenbat eta gehiago idatzi gehiago interesatzen zait 19. mendea, Britainiar eleberria. Izugarri erakartzen ninduen nola jendeak ergela eta zentzugabea izan daiteken. Interesatu egin zitzaidan pertsona jauen idiosinkrasia aztertzea. Eta pertsonaia arraroagoak bilatzea edo aurkitzea eta hori guztia adieraztea. Aipatu duzu Lorelei, folklorista dela. Folklorea presente dago beti liburu osoan. Golem, bizar urdina, guztiak presentea daude, eta horietan inspiratzen zera. Benetan, herri ipuinetan oinarritu altzera horretarako, ala asmatu aldituzu pertsonaiak. Gehienak, badiren herri ipuinak dira, batzuetan gauza batzuk erantxe egin ditut, eta divertigarria iruditu zait beti, nolabait kontakizun hoiei, folkloriko hoiei, edo herri ipuinei beste ikuspegi bat ematea. Baina, bai asmatu nuen, liburuaren erdian agertzen den pertsonaia bat. Ilargia ziztatu zuen mutila zuen izena. Eta Lorelaik mundua irakurtzen du modu batean, eta nolabait pertsonaia bakoitzari istorio bat esleitzen dio. Eta sentitu egiten du bere etxarropenak bete egingo direla modu horretan. Lorelai eta Silvia oso elkartuta bata bestearengandik oso hurbil sentitzen ziren modu horretan. Badago kontzeptu interesgarria liburuan aipatzen duzuna, hau da nor garagu. Esplikatuko diguzu pixkat gehiago, zer den ideia hori, nor garagu esaten duzunean, zure kontakizunetan maitagarri ipuina idatzi nuenean, asoziazio asko planteatu nituen, eta kultura eta folkloraren harremanean ere sakondu nuen, eta horiek dira azken batean gure buruei buruzko historia gure buruari kontatzen dizkigunak. Eta folklorea lurraren
iturri mistiko batetik sortzen da, azke batean. Eta nik beti esan izan dut, edo galdetu dio nere buruari, liburu bat irakurtzean, nor gara gu, nor da gu hori, nola ari gara gure burua eraikitzen. Gu gure burua eraikitzeko beste pertsonak nolabait salbuetsi behar ditugu edo kanporatu. Badira jendeak dituen idoia batzuk kulturaren bitartez jasotzen ditugunak. Jendea ez da konturatzen, guzti horrek faxismoaren hizkuntza, nazionalismo romantikoa, hor dagoela, eta kontu zibili behar dugula hori aztertzen dugunean. Hitz egin dezagun orain jendeak entzun nahi duen zerbait buruz. Erromantzen alderdi, maitasunezko alderdi horiek, bai basa magian eta liluratze horretan erromantze safiko bat dugu besteak beste. Baina galdera bat egin nahi dizut horren inguruan zuretzat, ze garrantzia du LGTBIQ plusen irudiak literaturan, zergatik da garrantzitsua ideia hori garatzea literaturan, zergatik argitaratu behar ditugu LGTBIQ plusi buruzko istorioak? Begibistakoa iruditzen zait. Nik idazten dudanean, ez naiz hasten mezu bat bidaltzen, hasiera bertatik. Batzuetan, ez zait gustatzen mezu zuzen bat bidaltzea, mezua bidaltze hutsagatik moralista izan behar dugulako. Garrantzitsua da liburuak bere baitan hor egon daitezen. Giza esperientzia zabalak hor daudelako. Batez ere gaur egun. Eta ze harreman du Lord Byronek horrekin guztiarekin? Bai, Lord Byronek. Bai, hitz egin dezagun Lord Byroni buruz. Nire lehen eleberrian gaizkilea du izena, eta Lord Byronen dago oinarrituta. Eskandalo asko agertzen dira liburuan, eta inork ondoan izan ez duen bilau bada edo gaizkile bada. Nik ez dut uste Lord Byron gaizkilea denik edo bilau denik, berbada bere poemetako batean horrela ageri da. Baina ez dut uste Lord Byron bilau bat zenik ere. Fantasia erromantzearekin, fantasia misteriarekin edo thrillerra. Gustatzen zaizu fantasia beste genero batzuekin hastea. Baldago oraindik probatu ez duzun beste kombinaziorik eta egin nahiko zenukenik. Bai, gustatuko litzaidake terroreari buruz idaztea, idatzi ditu tipuin labur batzuk, oinarrian terrorean oinarritzen direnak, terrorearen generoan, beldurraren generoan, baina ia esan ez da nire indargunean, biguinagoa naizelako naizain gogorra. Baina gustatuko litzaidake historio fantastiko bat idaztea, beldurrezko bat, ez dakit konektatuko lukeen hemengo irakurleekin edo ez. Irakurri duzu Best in Show, showrik onena, dokumental bada, Westminsterri buruz. Eta nire ametsa da txakurri buruzko dokumentalak idaztea. Bai, hasi nintzen, baina esan oso deprimenta izan zen. Dog show, txakur erakusketa izeneko liburuarekin, behar bada sentipen hobeak sortu nituen. Nola sortzen dira pertsonaiak, adibidez, Marea Ilun eta Elgarrian, Lorelai eta Silvia daude? Ikusten dira ze sentimentu gailentzen diren, berai bakarrik dakite ze sentimentuk zeharkatzen dituen. Nola helarazten diezu sentimentu hori zure irakurlei? Galdera ona. Nahiko naturala da eta inkonsientea esango nuke. Tentsio hori sortzen dut, eta izateko modu bat partekatzen dute. Ez dira
fiatzen mundua kudeatzeko modu desberdinak dauzkate, mundua ikusteko modu desberdinak, adibidez Lorelaik sortu du harresi bat bere burua babesteko eta Silvia irekiagoa dago eta saiatzen da arretari eusten jendeak beran nor den ikus dezan nahi duelako, oso desberdinak dira. Modu batean elkar gorrotatzen dute mundu desberdinetan bizi direlako eta berdin enkantamentu auskorrarekin. Lerro oso auskor bat dago, elkar ulertu beharra daukate, baina ez dira bat ere oso ondo ulertzen, konpontzen markatu. Eta tentsio handia dago hor, eta bateragarriak, ez bateragarriak nola diren, dauden testu inguruaren arabera hori erakusten dute. Sortu dituzun pertsonaia guztien artetik zein da zure gogokoena eta zergatik. Bueno, zaila da. Zein den pertsonaiarik gogokoena? Lorelai eta nazketa bada. Lorelai dago eta zaila da, badaude beste emakume batzuk, oso gomendagarria da. Irtetzen zaizkizun, gauza baten irtetzen zaizkizunak idaztea. Gehien gustatzen zaidan pertsonaia Wells da, eta alfer bat da, liluratzaile bat da, eta batzuetan bere alderdirik ilunarekin identifikatzen naiz. Ingelesez argitaratu duzu eleberri bat eta iragarri duzu beste bat Immortal Game izenburua duena. Zer espero behar dugu gazteleraz eta orain zertan ari zara? Gazteleraz 10.000 mezu jasotzen ditut egunean galdetuz noiz argitaratuko den Wings of Starlight. Ekainean argitaratuko da. Entzun ez baduzue Wings of Starlight du Disneyko hadak ditu protagonista. Ezakit ikusi duzuen Errauskin Disneyko beste pertsonaia batzuk eta Wings of Starlighteko hor badago pertsonaia baten historia oso nahiko gogorra eta badago jende bat epaiketara eraman nahi nuena kalte mingarriak eragiten dituelako. Bai, eta ingelesez iragarri dugu hurrengo eleberria. Immortal Game du izenburua. Baina horri buruz hitz egiten dudanean eta galdetzen didatenean zergatik Gambito de Dama eta printze txikia bezalakoa da. Xakeko 19 urteko maisu bat da, bere arreba galtzen du. Xakean eta 6 urte geroago xakeko lehiaketa arriskutsu batean sartzen da, zeren irabazten duenak desio bat eskatzen du eta eskatzen du arreba itzultzeko. Eta zer gertatzen da porrot egiten badu? Ez du bere arreba ikusiko, xake partida hori ikasten ez badu, bere bizitza guztia horretan sartuta egonda, maitasunarekiko bere interesa da hori, eta ez duzu oraindik idazten bukatu, beraz, sentitzen dut liburu honen edukiaren aurkezpena oso ona izan ez bada. Galdera bat, nola idazten duzu zeren Lumafesten, baita ere badaukagu lehiaketa bat,
ezagutzeko edo partekatzeko informazio hau gazteekin, idazle gazteekin. Hasieran, mentorizatua izan zinen, orain, zure eredua jarraitzen da orduan, garrantzitsua alda gidari izatea, edo gidatua izatea, uste dut baietz. Naizena, gidaritza programa horiei esker naiz, parte hartu nuen programa batean, aurkizazu zure gidaria, zuen izenburua, ez da existitzen, eta Charlie Lynn badago The Barrow Grain idatzi zuen, eta erakutsi zidan liburuak errebisatzen. Nere lehenengo liburua etzen argitaratuko, bere gidaritzarik gabe uste dut, idazketa oso lanbide bakartia izan daitekela, eta, perspektiba eman diezazuken jendea, eta esaten dizuna mundua jarraitzen duela, lehenengo liburuen idazlentzat hori oso garrantzitsua da. Esaten dizutenean, gauzak ongi joango dira, eta oso garrantzitsua da, eta gidaritzako programa horietan gauzarik importantena alderdi profesionala da, ze idazle askorentzat, pertsona batek esatea zure lana ona da, horrek asko animatu dezake, jendeak pentsatzea, jarraitu dezakela idazle izaten. Eta uste dut artista bat baldin bazara, edozein arte motatan, hau oso garrantzitsua izan daiteke. Gidari bat edukitzea, zure karrera artistikoan lagunduko dizuna. Ta galdetzen didatenean, zu gidari izateaz galdetzen ni, gidari izateaz galdetzen zenidan, bai, gidaria naiz. Eta, ez daude, gidaritza programa hauek ez dira existitzen. Autorek eskuizkribuak bidaltzen zizkizuten eta bat aukeratu behar zenuen, eta oso zaila da bat aukeratzea zen denak oso onak izaten direlako, eta liburu bat aurkeztu behar duzu, eta zuk horri lagundu diezaiokezula erabaki behar duzu. Atsegin handia izan da idazle horiekin lana egitea, baina garrantzitsua da laguntza ematea, nik jaso nuen laguntza beraiei ematea. Gidaritza egiten diedan pertsona guztiek, dute jente bat, liburuak argitaratzen dituzte, beraz funtzionatzen du. Zer gomentatuko zenieke argitaratu edo idatzi nahi dutenei, gauza desberdinak da. Idatzi eta argitaratu nahi duenari zer esango zenioke? Disko raiatu baten naizela dirudi, baina idazteko lehen gomendioa nik esango nuke, gustatzen zaizkizuen gauzei buruz idatzi behar duzuela. Zuk bakarrik idatzi ditzakezun gauzak idaztea. Gure ikuspegia bakarra da. Zu bezalako beste inor ez dago. Eta uste dut, hau sormenaren tresna baten da, eta hori adieraztea da kontua. Gauzak esateko bakoitzaren modua bakarra izango da. Eta bakarren batek argitaratu nahi baldin baduzu idazteaz aparte beste hobi bat ere bilatu, beste edozein afizio, jostea, margotzea, dantza egitea, lagunak egitea, idazleak ez direnak, argitalpenaren mundua ezagutzen ez dutenak, ze oso erraza baita erortzea egoera batean, non zauden bakarrik idazle inguratua, denek gauza berdinei buruz hitz egiten egotea, berdin dio, estresatu egingo du zarete den elkarren artean, baina oso krokiz reseña oso txar bat eduki dut, eta hori zer da? Gogoratu, pertsona bakanak zaretela zuen lanetik kanpo, giza emozioz beteak, eta hori funtsezkoa da. Gogoratu hori, zuk baduzu beste hobi bat ere, beste afizio bat ere. Bai, oialekin akrobaziak egiten ditut.
Bai, hasieran agindu dugun bezala, galderen txanda irekiko dugu. Galderak baldin badauzkazue, orain egin ditzakezue, eta uste dut badagoela norbait mikrofono batekin hemen aretoan. Baina argiak itxutu egiten hau. Ez dakit norbait badagoen eskua altxatzen ari dena galdera bat egin nahirik. Galdera egin nahi baldin baduzue eskua altxatu. Ez baldin badago galderarik, ni galdera gehiago dauzkat. Bai, uste dut hor badagoela pertsona bat. Bai, mesedez mikrofono hartuko duzu. Creo que tenemos un problemilla. Si puedes decir de momento, para ganar el tiempo, la pregunta, intentaré yo repetirla, ¿vale? Bai, guk ez dugu galdera entzuten. Barkatu. Writing a retelling like Wings of Starlight, how is it to... Izar hegalak idaztea. Nola egiten da, eleberri horren barruan sartzean, nola ematen diezu esentzia pertsonaiei. Eta uste dut hori izan zela historia honen parterik zailena. Esango nuke, Wings of Starlighten adierazten dena, kanpaitxoa existitu baino milaka eta milaka urte lehenago gertatutakoa deskribatzen dute. Oso gutxitan azaltzen ziren pertsonaia horiek filmetan 15 minutuz edo. Eta orduan momentu horiek hartzea zen kontua, pantailan dauden une horiek hartzea eta saiatzea umeak zirenean egingo zutenaren, egin zezaketenaren kontrakoa egitea. Eta Clarionentzat pertsona oso bereziak ziren. Puntu oso eskuzabalak, oso biguinak zeuzkatenak, baina aldi berean oso errebeldeak ziren. Eta nik erakutsi nahi nien, arazoak sortzen zituzten pertsonaiak bezala azaldu nahi nituen. Eta baita ere empatikoa azaldu nahi nuen, era honetako pertsonaiekin. Eta, ja zahartxo egian nintzen zenbait filme mota ikusteko, eta horregatik, liburuaren gatik kontaktatu nahi duten eta galdetu zidaten, seguru altzaude? Kanpaitxoa ez dago beste liburu batzuekin lerrokatua, baina gero badaude beste elementu batzuk ere, sartu nituen beste elementu batzuk eta horiek gustatu zitzaizkien. Baina ez zeuzkan, ez zituen asebetetzen zeuden esperantzak, baina jarraitu izan banu pertsonaiaren beste interpretazio batzuk ere sartuko nituen. Uste dut, batentzat garrantzitsuena dena jarraitzea dela gauzak egiteko modurik onena. Haien pertsona asko dezepzionatu nituen, baina ez nuen hori jakin liburua atera zen arte, eta orduan jendeak esan zidan, baina zer egin duzu kanpaitxoarekin, ere urtzaro guztia hil duzu. Bai, badago beste galderarik, Gonzalok dauka mikrofonoa, beraz galderaren bat baldin badaukazue, bai hemen galdera bat. Zure idazketa prozesuaz gauza gehiago jakin nahiko nahituzke. Zure historientzat, zure pertsonaiak datoz leheniek, gero trama dator, zein da idazketa prozesua? Liburuaren arabera dago hori. Egia esateko, hasieran, ni pertsonaietan zentratzen nintzen, nire ibilbidearen hasieran, eta orain ere liburu bat idatzi baino lehen, jakin behar du zein den historia romantikoa eta zenbat denbora daramaten, adibidez, baina
orain badauzkat beste ideia batzuk gehiago zentratzen direnak traman, eta Norton Game, xakeari buruzko liburua, eta gero xakearekin obsesionatua nago, baina orain dela 15 urte idatzi nuen mito irlandar bati buruzko liburu bat, eta mitologia irlandarragan xake asko dago, irlandarrei beti gustatu zaie asko xakea, beraz oso ondo enkajatzen zuen, beraz, ideiaren baitan dago. Baina, pertsonaietan asko zentratzen naiz, beraz, hor abiatzen naiz gero tramarekin, eta hor giroa sortzen dut. Jakin behar dut zer sentitzen den liburua irakurtzen denean. Eta jakin nahi dut zer sentituko duen jendeak liburua idazten hasi bezain pronto. Galdera gehiago? I was going to ask about creatures and about the mythological aspects. In the tales, there are many like fairies and monsters, and so it has an important relationship. Where did you create these on your own? Ikerketa sormenaren prozesua zein izaten dan jakin nahi nizuke. Zerikusia dauka izaki mitologikoekin, kontakizunetatik, ipuinetatik datozen pertsonaia mitologikoetaz aparte, pertsonaia horiek zuk zeuk sortu dituzu, baitere mitologian oinarrituta daude, izaki gehienak egiazkoak dira. Ez dira egiazkoak, baina egiazko historietan oinarrituak daude, egiazko folklorean, folklore realean oinarrituta daude. Eta mitologia horien gauza interesgarria da, hainbeste iturri daudela non gauza asko elkartu daitezken eta gauza asko kombinatu daitezken. Alfi, asko gustatzen zaio kafea. Eta uste dut, hau benetako elementu bat dela Alpeetako jendearen kasuan, edo agian asmatu egin nuen auskalo, edo Valhallaren kasuan ere, Valhallaz hitz egin dezaket apur bat. Orain ja, sartuanago gaian. Hor badago izaki mitologiko bat, bigarren liburuen guztiz asmoa. Segun zer behar dudan historiarako, eta ez dut gogoan zergatik sartu nuen, horrenbeste mitologian nire bigarren liburuan, batez ere azeri mitologiko bat, nazionalismo eta apoio nazionalistari buruzko liburu batean. Ez dakit azeriaren pertsonaia hori zergatik asmatu nuen, baina horrek ematen dio bere izaera liburuari. Galdera gehiago? Bai, anatzean badago beste galdera bat. Galdera da, zer inspiratu zaitu fantasiaz idazteko? Zerk inspiratu ninduen? Sekula ez zitzaidan bururatu beste ezeri buruz idaztea. Ez da egia. Hasieran, fikzioa idatzi edo ez pentsatu nuenean ez nuela literaturako irakaslea izan nahi, orduan arte ederretako master bat egitea pentsatu nuen, baina horko programa gehienak oso zentratuak daude kontakizun laburretan eta fikziokoetan, eta uste dut fantasia dela generoa zeinarekin hasi nintzen, umetan asko idazten irakurtzen nituen era honetako liburuak, fantasiazko liburuak. Fantasia asko irakurtzen nuen umean nintzelean. Horrekin elikatu naiz eta horrek eraman ninduen historia fantastiko hauek preziatzera, eta orduan erabaki nuen baita ere ekarpen bat egin nahi niola niri jaten eman zidan horri, eta fantasiari esker mundua bestera batera ikusten dugu. Eta George Martin Courens nahi baten dela,
non historia guztia bere kontrako gerra bat dela, historia guztiak dira gizatiarrak. Magian esate baterako gauzak ezin dira intensifikatu, eta badira gauza desberdinak zeinen bidez irakurleek beste gauza batzuk ikus ditzaketen derrigorrez mundua modu zehaz batean adierazi beharriken gabe. Galdera bat gehiago, hemen. Nire galdera da ea ikusi duzun bere izketaren bat erromantze safikoa idatzi edo erromantze estandarragoak idaztearen artean. Publikoaren erreakzioaren aldetik zeren uste dut, jendeak prejuizioak dauzkala, jendeak uste du erromantze safikoa neska safikoentzat bakarrik dela. Zuk nola ikusten duzu hori? Tristea da, baieztatzea iradokitzen duzuna, bazkaltzeko momentuan hain zuzen horri buruz hitz egin dut. Zaila izan daiteke orain bertan historia safikoak idaztea. Uste dut, arrazoiren bategatik badagoela bereizketa bat. Gizon geiri buruzko historiak emakumeek idatziak direnean, liburu horiek ez daude hain estigmatizatuak, eta gero sentitzen dut emakume queerrek idazten dituzten safikoak beste muturrean daudela. Nik zorte handia eduki dut online ikusi dudan homofobia nahiko basua izan da nolabait esatearren. Eta uste dut, esan duzun bezala badago jente esaten duena, nik hau ezin dut irakurri ez naizelako lesbiana eta batzutan hori decepzionagarria da. Edo jendeak irakurri nahi ditu historia batzuk beraie bezalakoak diren pertsonei buruzkoak, eta hau erronka bat da, jendeak sartu nahi ez izatea beste mundu desberdin batzuetan, baina ikusi dut baita ere nolabaiteko homofobia Wings of Starlight idaztean. Disney oso popularra da, oso publiko zabala dauka, eta nik queer naiz, eta idazten ditut liburu queerrak, eta pertsonaia hauek, bueno, hori esan zidaten niri. Bueno, hori da. Bueno, Ameriketako politikaren egoera oraintxe bertan ikusita nola dagoen. Galdera gehiago? Zure lana ezagutzen ez duen norbaiti, ze libururekin hasteko esango zenioke? Bueno, galdera ona. Segun, lehenago esan dut nola saiatu nintzen zerbait desberdina egiten liburu bakoitzarekin. Nire gustokoena hasteko da enkantamentu auskorra hasteko. Eta bidaia, bueno, liburu introspektiboago bat nahi baldin baduzue hori, eta zerbait komertzialagoa, divertigarriagoan nahi baldin baduzue, eta biloutonak gustatzen baldin bazaizkizue, orduan aukeratuko nuke Waves of Starlight. Gai lesbikoak nahi baldin badituzue, bueno, eta ez dago lesbiana izan beharrik liburu irakurtzeko, baina misterio baten nahi baldin baduzue hilketa batekin, jende gehiagorekin, tentsio handiagorekin, marea ilun eta hilkorra, eta ezakize beste liburu idatzi ditu. Baina ni ordena horrekin hasiko nintzateke. Denborarik gabe geratzen ari gara, ezakit beste galderaren baten dagoen. Ha sido número uno en New York
Ez dakit, aholkuren bat eman aldi guzun, nola lortu duzun hori, jakin badakigu, idatzi dituzula liburu oso onak, baina liburu oso on bat idazteaz aparte, beste gauza batzuk ere egin behar dire, idazteko kontroletik kanpo geratzen direnak. Eta, azal on bat, izenburua, harreman onak edukitzea, ez dakit, aholkuren bat emango diguzu, zer lagundu dezake liburu bat zarataren erdian sartzea eta arrakastatsua gertatzea. Galdera oso ona. Baina Penguin Houseen oso goikoren bati buruzko zerbait esatekotan Random House argitaletxean esaten zuten nik ez dakit zerkein lortzen den liburuak saltzea. Random Houseen zer funtzionatzen duen liburu batentzat, ez du agian horrek zertan berdin funtzionatu beste liburu batzuen kasuan. Nire lehenengo liburua oso liburua pala zen, baina funtzionatu egin zuen. Eta magia basati bat liburua 10. postura iritsi zen. Astebete egon zen postu horretan New York Timesen. Eta ez dizut gomendatzen ez da ere. Nik 6 hilabetez nire bizitza apurtu nuen liburu baten promozioan edo sustapenean eta aurkitu nituen pertsona batzuk zeinak niri laguntzeko prest zeuden. Eta ez nintzen, nik ez nuen hitz egiten neure liburuaz, baizik beste pertsona batzuek hitz egiten zuten neure liburuaz eta sare sozialetan denek hitz egiten dute eta esaten dizute, autora hor dago, ze tropo dauden esanez, eta, uste dut giza konexioak egitea gakoa direla, asko laguntzen dute, baina ez dira bermea, liburu batekin arrakasta edukitze. Eta, iritsi nintzen, izar egalak liburuarekin, eta hori Disney zen, nik ezer gutxi egin nuen marka kontua zen. Eta badago jendeak pozik zegoena ni izateagatik idazlea. Eta, nik neukan guzti eman nuen liburu horretan, baina askotan, argitaletxeak zer egiten duen horren baitan dago eta publizitate kanpaina onak egitea sare sozialetan, baina ez eta egilei gomendatzen, ez inbertitu denbora gehiegi liburua promozionatzen zer Random House bezala bukatzen duzue, alegia sekula ez da jakiterik. Denborarik gabe geratu gara. Azken galdera bat, egile guztiei galdetzen dieguna. Ze idazle gomendatuko zenuke urrengo beste Lumafest batzuetarako. Hainbeste jende dago, Corning Gould, terrore safikoko liburuak egiten ditu, Kelly Andrew, liburu erromantikoak idazten ditu, terrorezkoak baita, erromantiko terrorezkoak, Holoman, erromantze terrorifikoa, eta esan dudan bezala, irakurri ditudan liburu guztiak, Colin Andrew, Alison, eskerrik asko, elkarrizketa bikain honegatik, burura datozkidan milaka galdera gauzkat, baina bukatu beharra daukagu. Eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik, gomendatuko zaitugu eta txalo bat Alisonentzat. Ok, os queremos recordar. Gogoratu nahi dizkizuegu gauza pare bat.